Bueno, egun non dizuela da nahi. Ikerrek ondo esan duen bezala, hemen atzeko etxe hontan, arretxen, Rufina Otaegik eta bere gizonak, Mariano Asurmendik, sendi bat sortu zuten, eta sendi hortako semea zen Jose Azurmendi. Zegamako bazter hortan, arretxe eta maskarradaren buelta hortan eintzuten bizitza. Eta gero, izan oidan ez, sakabanatuz joan ziren guziak. Hemen, bere ondorengo batzuk ere bagaudet, eta pentsatzen dut etxearen edo arretxeko nizenean, eskerrak ematea tokatzen bada. Bihotzez, eskenitako arreta honegatik. Lambroaren ondorio, pagolotien umotzeari, presan orke emango dio, presan orke emango dio, soizilak adio, hilbeteak aladio, azken negarrez dauzka harriak, beste ikur bat falta du orain, arretxeko armarriak. Ispirazeko aina emari isurtzen du sorte herriak, filosofia usaina dauka ugatzeko iturria. Txilio hotxez jolastu oidan, gazte garaian enara, adinarekin bakartuko da, esan zenigun erara. Kasu batzutan izadia da, izakiaren isla da, izan nahiean gabiltza baino hain desberdinak ez gara. Lorategirik ederrenetan,
irtetzen dira asunak, alde egiten utzi lezake ama baten maitasunak. Naiz eta zerbait ikusi zuen, joaten utzi zizunak, Alemanira jarraitu zizun zure zegamartasunak. Euskaldunago egin zintuen, lurrarekiko joskerak, zure eskuan zegoen luma zorroztu zuen desterak. Zure aitaren etxeak baino, zure amaren euskerak, beleon luma garrotzen ditu zure mundu ikuskerak. Zuen aitaren etxeak baino, zuen amaren euskerak, beleon luma garrotzen ditu zure mundu ikuskerak.